Hirurak dire oso interesgarriak, baina nik erantzungo dudana da demografia. Zeren besteak landuagoak dira eta demografiari buruz gutxiago aztertzen da edo hitz egiten da. Horrengaitikan gaur behintzat nik demografiari buruz mintzatuko dut, eta baina motz esanez, erakundeen laguntza tradizionalki egon da, badirudi ez dala laguntza ekonomikoa behintzat gehiegi handitzen, hor badaude protesta batzuk, nik uste behar dela, zeren gaina erakundeak gehienak behintzat kokatzen dira makromailan, eta lehen esan dugu makromaila dagola deseginda dagola, eta orduan makromaila hori pixka mugitzeko, erakundeen laguntza eskatzea eta erabiltzea eta horiek ere parte hartu dezaten da, nik uste tona dela, baina hola utziko dut oraingoz. Prestigioa dudari gabe da oso importantea. Oso importantea. Zeren, azken bidean, azken finean, gure identitatearekin nahi dugu posik bizi. Orduan, posa izateko eduki behar dugu eragina, eduki behar dugu prestigioa, eduki behar dugu ez txikiena baizikan, gutxienez erdian edo erditik gorakoan artean egon. Osake, prestigio da ezinbestekoa ere zerbait zure identitatean zurea egiteko, sartzeko. Orduan, euskera adibidez, ez badauka prestigioa, pues gutxi ez dugu gurea egingo. Neurriren baten nik ezagutzen dut nire amaren adinekoak, osake, oain 100 urte edukiko zuten jendeen artean, batzuk ez zutela euskera zekiten eta espainera ia ez zekiten. Osake, barbaridadak esaten zituten espainera erabiliz. Baina nahiago zuten espainera erabiliz, zeren onartu zuten, sinistu zuten, nola euskera dala txerri artean bizidiren hoien hizkuntza. Eta, beraiek zergaitikan sartzen zituzten olakoen artean. Eta orduan, prestigioa jetxiaraztea hori da beti gauza bat egiten dutena imperialismoak, nahiz eta batzutan lortu eta beste batzutan lortu neurri batean bakarrik. Nik uste gaur euskararen prestigioa euskaldunen artean badu, baina euskaldunek ez direnean ez du ezer, inongo prestigioa. Horrengatikan, eta euskera nahi dezu ikasi, esaten dute ez, edo esaten baldin badute bai, gero, eta zergatik nahi dezu, zergatik, nola hemen erabiltzen danean nik kanpoan ez gelditzeko, edo zertarako, batzutan festa batzutara juteko, edo esaten dute. Bueno, horrentzako prestigio hori da, zerbait da. Baina holakorik ez badago, prestigio minimo bat ez badu, nola egingo dezu zurea gauza bat. Ezin da? Horrengatikan, horiek importanteak dire, merezi dute geldiago hitz egitea, baina nola demografiari nik ematen dio oso garrantzia handia, eta askoz ere gutxiago hitz egiten da. Edo hitz egiten denean, nire ustez, modu faltsuan egiten da, horri buruz mintzatuko nuz orain. Demografiaren azterketa sartzen da lehen nazio baten formakuntzan ematen dan zutabe batean, populazio zutabea deitu deguna. Orduan, azken finean, hizkuntza bat populazioen beharretan erabiltzen da, eta lurralde batean ere mugitzen da. Orduan, demografia da hain zuzen 3 horien artean garrantzitsuena, zeren demografiak
edo populazioa izango da bere egingo duena, ez duena, kenduko diotena, emango diotena, populazioa da. Orduan, populazioa da izugarri importantea jakiteko gu ze egoeran gaude, nazio bat izatera iristeko gertun edo urruti gauden ikusteko, eta estatua lortzeko, noski ere, ze egoeratan gauden jakiteko. Euskal Herrian eman dire aldaketa batzuk handiak direnak, eta gainea oso anitzak izan direnak, gainera oso denbora txikian, eta gainera ikaragarrizko emaitzak eman ditunak. Beti egon da populazioaren aldaketak, baina ni orain aipatuko ditut 19. mendeko bukaeran hasten direnak gaurraino. Orduan, gehien bat 20. mendean sartuz edo azpimarratuz. Aldaketa horiek nola eman dira? Emigrazioaren eta immigrazioaren bitartez. Egon dira, Euskal Herriko jendea, populazioa jundana, eta jundiren horiek gehienetan behartuta jundirenak, eta behartze hori izan da gerra batzuen inguruan eta ondorio bezala gertatu direnak. Eta gerra horiek dira gerra karlistak, 18. bukaeraldea edo bukatu zirenak. Gerra bukatu ondoren karlistekin egin ziren bizati, batzuk euskal aldekoak, beste batzuk alderantziz, falangisten lagunak izan zirenak. Eta horiek erabili zituen hain zuzen Franco adibidez, Donostia puskatzeko eta konkistatzeko. Eta hori gertatu zen baita lehendabiziko eta bigarren nazioarteko gerratan, edo mundialak diren gerratan, gure aldean baino gehiago iparraldean. Eta hemen alde honetan frankismoa, Frankoren gerra gehien bat, ez da? Frankismoa izan da prototipo bat, imperialismoak eta kolonialismoak nola egiten duen gertutik ikusteko, eta guk, urte batzuk ditugunok, ezagutu dugunok. Postfrankismoa deitzen dana, eta nik postfrankismoa deitzen ez dudana, autonomismoa garaian deitzen dut zerbait, ulergarria gertatzeko, zeren frankismoa mantentzen da orain ere, naiz eta beste itxura batekin. Bueno, horiek direla eta zenbat euskaldun, euskaltzale, euskaradun eta bar, kanpoa jun behar izan zuten. Osea, hemengo emigrazioa gehien bat izan da, bultzatuta, eskapatuz, imperialismoa eta kolonizazioaren bitartez, gerra bitartez, eta abar egindakoak. Baina, alderantziz, jendea etortzea, immigrazioa, ez dauka zer ikusirik orain arte esan dudanarekin, justo alderantziz. Nik immigrazioan bereizten ditut bi etapa nagusi, eta deitzen ditut immigrazio tradizionala eta immigrazio emergentea. Immigrazio tradizionala da Espainiatik etortzen dena, eta gehien bat 19. bukaeratik Frankoren, frankismo zuzenaren bukaera arte gertatzen dena. Hor,
dire 70, 80 urte. Hor ematen dan, immigrazioa da espainola, autonomi honetan. Eta Nafarroan ere bai. Eta izan da handia. Gero emango ditut zenbaki batzuk ikusteko norainoko handia izan da. Horiek ekartzen zituten beti, klaro, eskusa jartzen. Eta eskusa zan, nola industrializazioa gure herrian sortu zen 19. mende bukaeran, gehien bat Bilbo inguruan, baina baita ere Gipuzkoan, neurri txikiagoan. Horrek lanberriak sortu zituen, eta jende beharrare bai, eta Espainiak esan zuen, hau da okazioa, jende asko bidaltzeko laguntza ematen degula esanez, onartzeko. Eta hola etorri ziren, gehien bat, toki batzutik, Extremadura, Andaluzia, beste batzutikan ere bai, Burgostikan, holako, horiek neurrin baten bai daude aztertuak eta ni neurrin baten ere ezagutzen ditut. Orduan ikusiko dugu, horiek ekartzeak zer suposatzen duen, ez bakarrik hizkuntzarekiko, euskerarekiko, baizik baita lurraldearekiko, eta baita noski, nola esango duen, populazio berarekiko ere, ze aldaketak ekartzen ditu, beti gure kontrakoak izan direnak, beti. Orduan, frankismo garaian, 1935-tik, Franko hil arte gutxi gora bera, pixka gehiago ere bai, baina 1935 arte, bitarte hortan. Ematen da populazioaren, lurraldearen eta hizkuntzaren hiru zutabe horietan kolonizazioa handiena gure gertuko historian. Ez bakera juten a los reyes katolikos eta horietan, baina hola, azkeneko mendetan handiena. Ruiz de la Buenagak esaten du 1984. Que hace, aurrekoak kenduta pixkat ideia nagusia aipatuz bakarrik ez luzatzeko, que hace que hoy existan inmigrantes desde una primera hasta una quinta generación, 70 urte horietan, increíblea da. El 57,3% de los alaveses mayores de 18 años, el 47,4% de los guipuzcoanos y el 61,6% de los vizcaínos, por tanto, más de la población, ya autonomian sartuz, ya gaina nahiko sartuta en 1994, es en la actualidad inmigrante o hijo de inmigrante. Horiek etorri ziren Espainiak arriz, noski. Horiek ez zuten euskera nahi izan alperriko lan bat egitea. Horiek nahi zuten diru asko irabazi, jauntxoak izan, etxe honenetan bizi ahal izateko, bertako gauzak pasatuz, ez izaien batere interesatzen zertarako, gaina jakinda zeudela debekatuak zertarako. Hizkuntza erabiltzea, euskara erabiltzea publikoki debekatua zegoen, frankismo garaian, zukuten ziren kontxatik, kontxako paseotik paseatzen, edo gu eskola juten ginen 4 edo 5 horre elkarrekin oinez, eta euskeraz hitz egiterakoan batzuk esaten zioten. Aki, a hablar en cristiano, Hola esaten ziguten, nik hori biziret eta nik dauzkat aurten beteta 70 urte. Horiek danak ezagutu ditut nik. Orduan, zertarako problematan sartu. Beraiek etortzen ziren hizkuntza nagusiarekin. Telebistatan, filmetan,
egunkarietan, udaletxetan, instituzio guzitan, erabiltzen zen bakarra, hizkuntza bakarra. Baina, zetxolio. Eta gainea lanarekin, eta gainea dirua irabaziz, eta gainera, ez errezukizetik, asko eukitzera pasatuz, danak zuden txoriak bezala biziz, pozik. Erdiak baino gehiago gure populazioan. Horrenetikan, gure populazioa, noraino iristen da gure populazioa egitan populazioa baldin bada ardatza nagusi bat, nazio bat eta estatu bat sortzeko. Noraino iristen da. Danak, hemen bizi diran danak, horrenetikan lan gehienetan, nik ere parte hartu dut batzuetan. ¿Quién es vasco? Eta daude, 10 erantzun posible. Lehendabizikoa. El que vive y trabaja en el País Vasco. Zuk hori onartuko zenuke? Nik ere ez. Baina egiten dan, nola esaten da, egiten dan ebaluazioa lan horiekiko da, nolako sozietatea irekia, ona, fraternoa, zeren onartzen dute, bertan bizi eta lan egiten dutenak, horiek ere euskaldunak izaten direla. Eta hori sinistu egiten dugu. Orain antzeko diskursoak ere egiten digute. Nola danak berdinak izan behar ditugu, ez ditugu bereiztu behar ezer. Ez hizkuntza ezberdinak, danak berdin, horregetik danak behar duten neurriren batan eskoletan sartu. Ehun baino hizkuntza gehiago ekarri dituzte ez hauek, inmigrante tradizionala baizikan, inmigrante emergenteak, berriak direna. Ehun hizkuntza sartu daitezke eskolan? Hizkuntza horien bakoitzan baldin badaude bota dezagun 15.000. Danak igualak, ez da bereiztu behar, ez hizkuntzak, ez ohiturak, ez dakiz zer, baina ez imposible da. Baina hori ari da zabaltzen, eta gu izango bagina bezala munduko honenak. Egia esan, parentesi txiki bat berriz ere irekiz. Lehen gehiago ateratzen ziren orain baino, egunkarietan egiten zirenean konparazioak Espainia estatuan, autonomi ezberdinen artean, gauza honak baldin baziren, gehienetan, gehiengoak lehendabiziko lerroan gu ginen. Zeintzuk dira odolak gehien ematen dutena, behar duenei hemen. Zein dira Saharako aur gehienak udaratan jasotzen ditunak guk. Zeintzu gera ez bakarrik Saharakoak baizikan, Ukrainiakoa Txernobileko aurrak zein guk, eta hori ikusten da, etortzen dira udaran, baina ez udaran bakarrik. Txernobilekoak aurten etorri dire Gabonetan ere, ikusi dira. Zein dira ONG-tan, proporzio gehiagotan sartuta daudena, edo diru ematen dutena, gu berriz ere. Osake, nik uste ari direla gertatzen gauza batzuk, horiek egiten direla nola esango nukenik. Sinistu arazi digutelako, gure ontasuna notatu behar dala, nola, hola kanporatuz, olako gauzak, eta bitartean ahaztuz gu bertan ditugun problemak. Hori da baita teknika bat, imperialismo guztiak erabili dutenak. Danak. Eta gure artean, erabili izan dana, eta oraindikan ere, ez frankismoan bakarrik baizikan autonomia garaian jarraitzen duena. Horrengatikan, ikusiko dugu datu batzuk emanez,
nire datu batzuk, zenbat ikusita eta ditut argitaratuta bat aldizkarian. Gutxi gora bera, 1909an, oseak, 20. mende hasieran, populazioaren 80 inguru, 80 inguru, euskalduna zen. Euskalduna. Hauen artean erdiak, horrek esan nahi du gutxi gora bera, 40 euskaldunak bakarrik, elebakarrak. Espainiera ez zuguten ezagutzen. Hor sartuko litzateke nire ama. Zati nire ama gero ikasi zuen Espainiera, nahiz eta ondo inoiz, ez zuen erabili. Hiltzan igaz, 87 urtekin. Ia 1 urte. Erdaldun elebakarrak 120 ziren bakarrik. Gutxi gora bera. Frankismo bukatzerakoan, 1970an, hori da, 70 urte barru, datuak nolakoak dira. Euskaldun elebakarrak desagertzen dira. Zetin, nire ama eta olakoak, nahiz eta sarrak izan, neurrin batean, Espainia ikasi zuten neurriren batean. Euskaldun elebakarrak, 100 40 izatetik, 100 0 izatera pasatu da. Elebidun aktiboak, bi hizkuntzak zekitenak nahiko biak erabiltzeko moduan, bihurtu dira elebakarrekoak zirenak. Edo elebakarrak bihurtu Espainiera ikasiz eta euskera ahaztuz. Euskaldunak zenbat dira? Oain da, pues hori, 1970an, 124 bakarrik. 180tik, 124 eta gaina ez elebakarrak. Eta erdaldun elebakarrak 175 pasatzera. Datu hauen arabera, esan behar dugu, iaia miraria dala, nola ez dan euskera erabat desagertu. 70 urtetan olako bilakaera gertatzeko. Imaginatzen duzu? Hala ere, herri bat berezia daukagu, nik usteet indarra handia daukagula naiz eta erditontoak bezala funtzionatzen dugun. Zeren, frankismo garaian, frankismoaren barruan, 60. hamarkadan, halako erresistentzia mugimendu bat sortzen da. Orduan sortzen dire ikastola. Sortzen da, ez do kamairu edo abesti berria. Sortzen da literatura berria. Nola da Txillardegi eta Zaizar Bitoria eta olakoekin. Eta euskeraren ikasteko zentroak, ere bai, euskaldun berriak orduan hasten dira. Sortzen, 60. hamarkadan, frankismoaren barruan. Eta horiek jarraitzen dute gaurraino, baina nik esango nuke ia indar gehiagorekin hasieran orain baino. Osake, errekuperazioa azkeneko 40 urtetan askoz ere txikiagoa izan da, espero zen baino 60 hamarkadan. Orduan, esan dugu, azkeneko autonomia garaian, 40 urtetan lortu dana da, erdaldunak 175tik 151 pasatzea. Euskaldun elebakarrak, lehen esan dudan bezala, desagertzea erabat. Hau da desastre bat, nazio baterako, zati nazio bat da hizkuntza batekin lotzen dan zerbait. Elebakartasunik euskerarekiko desagertu da. Hori da beste desastre bat.
Euskaldunak denak elebidunak dira, eta horiek aktiboak dira 100-24, 100-30 pasatu direnak. Oseake, 40 urtetik bakarrik 106 gehiago lortu dira. Eta esan bezala pasiboak ez zeudenak, eta orain bai badiru daudela, euskaldun pasiboak, ulertu bai baino hitz eginez, 18. Hori da 40 azken urteotan gertatu zaiguna. Nire ustez, desastre bat. Hori euskerarekiko, gero ikusi beharko litzateke lurraldearekiko eta populazioarekiko, baina hori orain utzi ingo ditut. Eta immigrazio emergentean sartuko nahi gauzatxo batzuk ere esateko. Gauza bedanak sakonago egin behar dira, baina ideia nagusi batzuk aipatu bakarrik. Pues immigrazio emergentea da fenomeno bat, 21. mendearekin datorkiuna. Osake berria da. Emergentea deitzen diot, ez ni bakarrik, baina nik ere, ez bakarrik berria dalako, baizikan horren berria da, eta horren anitza, eta horren konplexua gertatzen ari da, ez dugu oraindikan ondo ezagutzen. Naiz eta zenbat azterketa egin ditugulako, bi zentzuak aztertuz, alde batetikan, etorkinak gurekiko, eta baita ere guk etorkinekiko, bi bideak aztertu behar direlako ikusteko, nola dire antzekotasunak, ezberdintasunak, eta nun egon daitezken problema, nunez, eta horiek danak ezagutzeko. Pues hala ere, ez dugu ziurtasunekin gehiegi jakin, orain arte, jakiten orain arte, horrenetikan emergente fenomeno bat da. Emergentea izan daiteken bezala, oain ari diren, nola esaten da, ikertzen, ez dakize gaixotasunak akabatzeko, ez dakize botikak asmatzen. Hori da fenomeno bat emergentea, zati, ari dire, baina oraindik ez dire lortu ez dakite, jakin agian bai, agian ez, da emergente egoera bat. Gure immigrazio berria, mende honetan ematen ari dana, eta ez gehien bat Espainiatik, baizikan gehien bat beste estatu batzuetik datozenak, daude, beraiek eta guk danak egoera emergente batean. Oraindik gutxi ezagutuz elkarren artean, eta gutxi jakin gabe nola egin eta zer egin eta noraino egin eta hori danak. Erabiltzen baldin badegu, 2007an argitaratutako lan batean, hor dagoena, etorritakoak 2007an dira 5 kontinentetik etorritakoak, orduan ziren 154.455 154.445 etorkinak 2007an, ia erdiak Hego Amerikatik, horiek dira 76 estatu ezberdinetik etorritakoak. Imaginatzen duzu, estatu horiek beren hizkuntzak eta beren gauza, 76 estatu ezberdinetik. Eta ekartzen dituzte beraiekin 100 hizkuntza ezberdin. Orduan, jende horiek datoz Espainia, nola esango nuke, Espainia agurtuz, Espainia eskertuz, Espainiarekin kolaboratu nahian, baina hori esaiezu hemen Euskal Herria dagola. Esaiezu hori. Horrengaitikan ez danak, zorionez, baina bai gehienak adibidez, hoien aurrak, eskola garaiakoak baldin badira, zer eredura juten dira. Eredura, gehienak, normala dan bezala gaina. Hori da beren
egoera normala, eta Espainiarekiko ere, nola esango nuke, beren posa adierazteko ere egoera errexena. Horren, horiek dira ia ehuneko zenbat esan dugu 9. Eta lehen tradizionalean, Espainiatik etorritakoak esan dugu direla 51 eta 5. Osea, hauek gehituz, nahi dut esan, etorkinak ditugula, ia 3 laurdenak. Ez dire iristen, baina ia. Ikusten duzu ze komplexutasuna da hori. Zer egin horiekin? Da oso nekeza. Niri alarma handien ematen dit, horrekiko ez dela ezer esaten, silentzio egiten da, eta esaten baldin bada, dire beti batzuk, beti iaia beti berdinak, eta beti gure kontrako gauzak esateko. Orduan ni ez badaukagu gauza horiek aitu, aztertu, eta nola eztabaidatu, erabaki batzuk hartzeko, eta horiei erantzun batzuk emateko, zertan ari gera? Osake, gure egoera faltsu egiten dugu. Ez bakarri ez dugu ezagutzen baizikan gainea, sinisten ditugu, esaten diuzkiguten zenbat gauza, erabat tramposoak direnak, egizkoak ez direnak. Demografia, azken finean, hiru zutabe horien artean, hizkuntza, lurraldea eta populazioa da importantena. Hori aldatuz besteak aldatzen dira erabat errez. Orduan, demografiaren azterketa, nik pixkat nazio konzeptu munduan sartuz populazioa deituko niokena, baina gure populazioan, gure demografian, populazioa dago erabat sartuta, o nola ezagun nuke, gure demografian noraino deitu dezaiokegu populazioa, euskal nazio bat egiteko, noraino, zen neurritaraino. Horiek zer egingo dute, noraino nahiko dute, noraino integratu nahi dute, nik hor ere egin ditut ikerketa batzuk. Nahi dituzte gauza asko. Eremu batzuetan nahi dute integratu, ze eremuan. Ekonomiaki zerrikusia, diruarekin zerrikusia horietan. Lan mundua integrazia, besteak bezala kontsideratzea, lanak aurkitzeko eta ez dakizar. Osasun gintzan horre nahi dute noski integrazioa. Juten baldin badezu kulturara, zer nahi dute? Separatzea. Nik nire kultura, zati beste kultura hor dagoen hori egin dezala nahi duna, nik nirekin ez du ezarre esan nahi, eta alderantziz. Nik nirea ez badute onartzen, nik nirea egingo dut, apartatuko naiz horretan, eta listo. Horiek demografia osatzen dute, baina populazioa osatzen dute, euskal populazioa, euskal nazio bat egiteko, nik ere esango nuke ez. Orduan nik uste demografia dela gauza bat, ikaragarri importantea, oso egoera grabean dagona, aztertuz gain eztabaida sakona egin behar deguna, erabaki on batzuk hartzeko eta praktikan jartzeko, desde luego gure helburu nagusia baldin bada, nazio bat sortu eta horren bitartez gero estatu bat lortu. Eta nik hola bukatuko nuke demografiaren galdera hori. Hola xemitzeko nuke.